Kaixo, gaur azalduko dizuet nola kopiatu karpeta bat eta transferitu beste erabiltzaile bati. Hau baliogarria da ikasturte amaieran, ikastetxeko erabiltzailearekin sortu dudan material guztia eramateko, transferitzeko nire erabiltzaile pertsonalera. Lehenengo gauza egingo dut, Driven nagoela, karpeta, ikasturtean zer erabili dudan karpeta eta materiala dudana, partekatu. Karpeta honetan egon daitezke nik sortutako materialak edo nirekin partekatu dituenak beste jende batek. Lehenengo beraz partekatuko dut nire erabiltzaile pertsonale batekin. Gmail batekin. Drive eukitzeko akigu Google kontu bat izan behar dela. Bale, editatzeko moduan. Listo. Hau partekatuta gelditu da. Beraz, orain joan naiteke nire drivera eta hemen nirekin partekatutakoak atalean egongo da oraintxe bertan partekatu dudana. Hau eramango dut nire unitatera eta hau da kopiatu nahi dudan karpeta. Hau berez ez da nirea. Hau beste erabiltzaile batena da, ikastetxeko erabiltzailearena azken batean. Hortarako Chrome aplikazio bat instalatu behar dut. Driveko karpeta kopiatzeko. Beraz, Chromeen egon behar dut eta Chromeen saioa hasita. Orain ikusten baduzue, ez dago saioa hasita. Beraz, egin beharko dut lehenengo saioa hasi. Horrela, aplikazioak instalatu ditzazket. Ados. Hemen aplikazioen atala agertzen zait. Joango naiz aplikazioetara. Eta hemen daukat lehendik instalatuta. Ez dukiko aplikazio instalatuta. Joango nitzake Chrome Web Storera. Copy folder. Eta hau da aplikazioa instalatu beharko nuken. Baina esaten dizudan bezala, nik lehendik instalatuta daukat. Aplikazioetan, copy folder. Bale. Irekitzen badut, esango dit, zein karpeta nahi dudan kopiatu. Kasu honetan, nire ikasgaia esan nahi du, izena du. Aukeratu dut. Eta emango dio izena. Berdin zait, gero aldatu dezaket izena. Kopiatzeko esango diot. Eta segun zenbat gauza dauzkan, gehiago kostako zaio edo gutxiago. Orain joaten banaiz drivera. Hemen ikusten duzu daukadala nire ikasgaia izeneko karpeta, nirea ez dena, eta kopia jada nirea da. Eta hau ezin dezake inork mugitu. Barruan dauden elementu guztiak nirea direla. Hurrengo arte, baliogarria izango zaizuelakoan.